Usurbilak eta usurbildarrok dugun indargune handietako bat gure elkarte sarea da. Elkarte horietan dagoen jende mordoak euren denbora librea usurbileko herria ehuntzeko eskaintzen dute. Dela kirolean, dela kulturan, dela beste emat alorretan ere. Gure eratorritan, dakizuenez, zuendaritza batzorde berria dugu denboraldi honetatik, eta klubaren proiektuaren iparroratza ondo lerrokatua dugu. Herritik, herriarekin eta herriarentzat, izan behar dala beharrez. Horretarako, instituzio publikoen laguntzaz gain, herritar guztiena, komertzioena, enpresena, oso estimatu eta ongietorri izango da. Horrelako ekimenekin argi dago diruaren lortu nahi dugula, baina baita giza harremana sustatzea ere. Delako harria talde batek elkarrekin ondo pasatzeko, dela elkarte ezberdin daukideek elkarren artean harremanak egiteko. Bestalde, herri txikia gara. Tarte hau ere aprobetxatu nahiko nuke adin guztietako jendeari usurbilkiro elkartera gerturatzeko eta eskolai aprobatzera bultzatzeko. Gurasok eta neska mutilok. Izan beldurrik eta ikasi ea guztoko ote duzen kirolan. Baina epai polemikoek ekarri diguten ezegunkarasun egoera honetan, multikirola ere garrantzitsua dela neska mutilen garapen integralerako. Horretarako, denok probatu eta probatu. Eta gero, erabakiko dezue. Bueno, orain arteko guzti esan ondoren, aurtengo garagardo azokan zentratuko naiz. Aurtengoa, bigarren urte izango da. Antolaketan hilabete batzuk igaro ondoren, azkenean lortu dugu azoka horrela ateratzea. Labur-laburrean azalduko dizkizuet, garagardo azokako zenbait informazio. Bat, mota askotarik hau garagardoa lastatzeko aukera. Berezietan, Pabloan Ermuntxen, Pabloan Ertrigo, Kinesa, Hophaus Amairua, Murfisa eta Basurdia. Eta arruntetan, 1870. Aipamen berezia azken bigarren garagardo honi, Basurdiarena, guretzat egindako garagardo berezia baita. 2022 urtean, arrakasta gehien edukizten garagardoa. Azoko honetan, garagardoaz gain jatekorik ere ez duzuen faltako. Hona hemen eskainiko ditugun jakiak. Ukondoa, saltxitxak, patata erratinatua, sagar tarta, kakaueteak, patatak eta bar. Bai janari eta baita edarien kontsuma, tike bitartez bideratu izango da. 2 tiket mota edukiko ditugu. Pitxarraren tiketa alde batetik, 3 euro balioko duena, pitxarrak bere horretan balio duena zuzen, eta bestetik tiket arrunta, 2 euro balioko duena, janarien eta garagardoen erostetarako erabiliko duzuena. Tiketak erosteko aukera tiketera soilik izango duzue, eta eskudirutan edo txartel bidez ordaintzeko aukera egongo da. Aipatu promozio berezi bat edukiko dugula. 15 tiket, 27 euroren truke. Aurtengoan, berezitasun gisa, ostegunetik igandera erronkatxo bat edukiko dezute. Ordu jaki batzuetan, porteri txiki bat jarriko dugu frontoiaren antzekaldean. Erronka, 3 jaurtiketa edukiko dituzue eta jaurtiketa bakoitzak golean amaitu beharko du. Saria, garagardo berezia edo 2 saltxitxa patata gratinatuarekin. Bukatzeko, ongetorri denak, gutxi batzuk kenduta. Jarrera eta normanako matxista, arrazista, homofobo eta fobo guztiak garagardo azoko honetan jokoz kanpo daude. Ez erraizki ikusi ezkero, salatu mesedez.